Nola grabatu gure pantaila Office erabiltzen. Office barruan, behin identifikatuz gero, aplikazio desberdinak ditugu. Eta pantaila grabatzeko erabiliko digun aplikazioa Stream da. Stream berriz martxan jarriz gero, menu barruan, hemen, crear, dakagu grabar pantalla o vídeo. Orain, grabazioa hasi baino lehen dakagu konfigurazio desberdinak. Aktibatu, desaktibatu kamera, aktibatu, desaktibatu mikrofonoak, eta gero zer grabatu nahi dugu. Pantalla eta kamera, pantalla bakarri, edo gu. Horren arabera, ematen dugu aukera desberdinak. Behin egin ondoren, botoi gorriak iniciar grabación sakatuz gero, esaten dugu zer grabatu nahi dugu. Pantalla osoa, ventana konkreto bat, edo irikitako pestaina desberdina pestainaren bat. Behin aukeratuz gero, adibidez, Stream Robotica, compartir emanda, grabazioak hasten da. Eta dejar de